prentsaurrekoarekin gaur eta eskertzekoa da gurekin eneko Arrobarrena Leioako alkatea. Hain zuzen ere, nolabait gaur aurkeztutik informatu nahi dugu Getxo eta Leioako udalen arteko elkarlanaren emaitzak eta emaitza importantean ere ustez. Eta alde horretatik, eskerrak eman Leiokorik gaur hona etortzea gaitik. Oain dela gutxi goratzen dut biak hitz egiten geundela Getxo eta Leio parteko harreman netaz eta bar, eta eneko komentatzen zidan historikoki Leioa nolabait Txorrierri aldera egon dela begira. Eta Txorrierriko esparru horrekin nuki duela historikoki lotura indartsuena nolabait ez da, baina poliki nik uste azkenengo hamarkadetan eta ikusita zelako transformazio prozesua bultzatzen ari diren Leioan, nik uste poliki ere Getxora eta Uribe kostara hurbiltzen ari dira gero eta gehiago. Eta hori ere nabaritzen da Getxo eta Leioko udaletxeen arteko elkarlanean eta elkarlan horien emaitzetan, ezta. Eta beraz gaur aurkeztu nahi duguna da alde batetik nolabait renovatu berretsin dugula 2006an hitzarmen edo sinatu genuen hitzarmena, zuzen ere gure Erromoko auzo horretan bai Leioako auzokideek eta baita ere Ibailoko auzokideentzako zabaldu zen aukera Getxo Kirolako instalazioak erabiltzeko momentuan. 2006an zabaldu zen, sinatu zen hitzarmen hori. Eta, berretzi dugu, sinatu dugu berriz, horretan jarraitzeko, aukera hori emateko, Leioztarrentzako ere. Bestanetik gogoratu ere, elkarlan horren emaitza izan zela, gobela polikiroldegian dagoen aparkalekuaren plazak emateko momentuan, hor zehaztuen genuen lehentasun bat, Getxoztarrentzako, eta baina gero bat zegoen eta zabaltzen zen aukera ere, Leioztarrentzako ere aukera hori, plaza horiek edukitzeko momentuan. Eta azkenean, eta hori da baita ere gaurko berria, Leioako udalak bultzatzen ari den Gaztelubideko aparkaleku horretan ere, Leioako udalak ere erabakin du ere Leioztarrek lehentasuna edukitzea logikoa denez, baina gero ere Getxoztarrek ere bere aukera edukitzea. Eta hori guretzako oso berri on bata, eta hori dela eta gaur ere komentatu nahi genuen. Eta beraz, aparkalekuaren arazo horretaz, eraso hori erantzun egoki bat emateko momentuan ere nik uste berri on bat dela dudarik gabe. Eta alde horretatik azpimarratu nahiko nuke, Leioako udalarekin daukagun harreman ona, noski eta nola jarraitzen dugula elkarlanean, azken batean kontutan hartu behar dugu, badaukagula nolabait oso esparru hurbilak, udalerri anaia gera, osokideak, eta badaukagu Romo esparru horretan batez ere elkar lan egiteko beharra eta naia gainera. Ez bakarri Romo, Ibaiondo ere aretatik oso hurbil dago, eta beraz hor nahi dugu elkarlan hori bultzatu eta jarraitu, ezta. Eta alde horretatik berriz ere eskertu Leioako udalari, ze beti aurkitu dugu oso borondate ona elkarlan horri aurre egiteko momentuan.